Eta etenaldi txiki eta labur honen ostean, baditugu jaiaiko, jaiai irrintzi taldeko bikide, lehenik eta baina aurkeztuko dizkiguzu zuen buruak. Bai, hasi zu. A ber, Raquel, bota zu. Zuk hasi, ez. Bueno, ni Yolanda Ribote naiz, eta, bueno, hasi ginenetik, jaiai irrintzi taldekoa, eta, ez dakit, orain dela, bueno, gutxi, Luiandora etorri nintzen bizitzera, eta bueno, gustora Aiaraldean egoteagatik, noski. Eta, Raquel, ze kontatuko diguzu zu. Zezu ja irrintzian badaukazu eskarmentua, ez? Bai, ni Raquel Etxebarria naiz Zeranurikoa, etorri nintzen nuin 30 urte aretara. Orduan nik irrintzia botaten nuen etxea nire aitagaz da magaz. Nire aita joatezan mendira, da nire amako paretazan beren etxean, da joatezenean gorbeerantza eskiziezen paskorean. Orduan botote esan irrintzia, botote aitak irrintzia, eta nire amape bai, kontestan zinua irrintziarekin. Orduan nik ikizidot etxea, irrintzia. Eta orain, gombiatu zaituztegu, bueno, itzordu nahiko berezia duzuelako asteburu honetan, ez? Ze parte hartu duzue Paul Urquijoren Gaua filman, eta ekarpen nahiko garrantzitsua egin duzue pelikula horretan, ezta? Bueno, bai, bueno, banda sonora egiteko, bueno, gonbidatua izan gara, eta, bueno, hori izan da, bueno, placer handia, ze, bueno, egon ginenean estudioan grabaketa egiten, eta, Paul Urquijorekin berarekin egon ginen, bueno, Maite Musego, Arantza, ez dut gogoratzen orain nabizena, eta, bueno, oso atseginak izan ziren gurekin, ez da, Raquel? Oso ondo, arratsalde oso egon ginen hor, eta oso esperientzia polita izan da. Bai. Eta aipatu duzue, Paul Urquijorekin berarekin, eta beste kideekin adostu zenituztela beste gauza batzuk, ze irrintziak egiteaz gain, bestelako soinuak ere sortu dituzu, ezta? Bai. Bai, bueno, haiek proposatu ziguten, ez, zer nahi zuten, eta, bueno, guk baietza eman genionez, hor egon ginen, eta oso gustora, ez? Eta esperientzia oso aberatsa guretzat, oso ondo dena, eta, bueno, harrituta geratu gara, nola agertu den gure soinuak hor, Irrintziak eta bai, pelikulan, ez? Oso ondo. Harro sentitzen gara. Bai. Eta partatu zenuten Sitgeseko estreinaldian, ze impresiorekin geratu zinen zu, Raquel? Pelikulean? Bai, ze iruditu zitzaizu? Oso ondo zen, oso polita, ez da, esan gudot, ez da bildurraek, ez da oso entretenimentu, ez da pelikula oso polita, eta oso edarra. Eta geroan, Sitgesen izan zenuten esku hartze berezia, ez? Bai, egin zenuten zerbait berezia, filma amaitu zenean, hortik zeundeten, ez? Sakabanatuta, berreiatuta publikoaren artean, eta zerbait egin zenuten, ez da? Bai, noski. Hori hasi zen, bueno, jendeak hasi zenean txaloka, guk egin irrintzia. dakiguna bota genuen, ez? Irrintzia. Eta nolako harrera izan zuen egitasmoak? Ez dakit jendea harrituta geratu zen, edo... Bai, ez? Oso pozik edo oso jotanutza. Hunkigarria izan zen, nik uste, bai. Guretzako eta haientzako baita, bai. Dena den, ez da lehen aldia filme batean parte hartzen duzuela, ez da? Ez da lehengualdia, ez? Bai, egin genuen Tim Harrisekin
zera, Bulls in the Waterren, ba hori, banda sonora edo soinuak ere, eta bai, beste esperientzia, Mhm. bai, oso ondo. Eta gero, jaiaiai taldeari dagokionez, jaiaiai sortu baino lehen, edo bueno, izendatu baino lehen, taldeak egin du ibilbide bat, ez? Egon zarete Atzerrian, Belgikan, beste proiektu batzuekin elkarlanean, zelan izan da ibilbide hori? Zelakoa izan da? Ba, bueno, gure hasiera izan zen Juju Group taldekoekin, haiek etorri ziren, eta oso esperientzia aberatsa, ze, bueno, nik gutxienez ez nekien zertarako torren, ba, hori ez, ze, bueno, nerearekin, nerea da zuzendaria, ez, eta proposatu genituena etortzeko eta, bueno, egiteko, ez? Eta hasieran, ba, nik ez nekon ziur zer egitera, ez? Etorri nintzela, eta ba, harrituta geratu nintzen, zenbat gauza egin daiteken ahotsarekin, ez? Mhm. Eta Juju Grupek proposaketa ba, oso, ba ez dakit, desberdina, ez? Eta guk egin duguna izan da, ba, bueno, errintzea hor sartu, ez? Eta, bueno, gure, ez dakit, gure nortasuna hor sartzea baita, ez? Raquel, eta nolakoa izan da esperientzia hor Belgikan? Ez dakite ohituta zauden atzerrira joatea, edo... Oso polita, oso ederra. Ez que han ogintza zen irrintzilarik, ba, igual, haurek juju, esaten duri, haurek juju, da baten duri juju diferente gure irrintzia. Bai, oso polito eta oso ederra, oso ondo. Mhm. Ondo, ondo. Eta gainera, bueno, esan behar da, berez, taldea momentuz itxia dela, ez? Ze, bueno, ja badaukazue dinamika bat, ez? Bai. Elkar ezagutzen duzue, eta, bueno, badakizue entseguak dituzue, eta bar, baina tailerrak eta bar egiten dituzu, eta azkenengoa oso okerz banabil hartziniagakoa izan zen nahiko arrakastatxua, ez da? Ba, bai, ala izan da, bai. Bai, ondo. Bai, bueno, jendea posik geratu zela, eta ba, guk personalki ez genuen parte hartu, baina ba hori, ez, heldu zaigun mezua edo izan da oso positiboa. Bai. Eta badaukazue beste proiekturen bat, hemen pertainera edo epe luzera jaiai talde moduan, ze ez zarete inoiz geldirik egoten, orduan suposatzen dut zerbait izango zuela hor gordeta. Bueno, momentuz, bueno, urtea ja bukatzear dago eta, bueno, momentuz ez dugu bueno, bai, asteburu honetan badugu ekitaldia Orozkon. Eta, ba, bueno, gure performantzea egingo dugu eta gero proiektatuko da ekainen izenak benetan, Lizarduin dokumentala da erraiak, eta bueno, gomendatzen dut joteko oso dokumental ederra, eta merezi duela. Aipatu duzu, zuena irrintzia soila ez dela, irrintzi hutsa ez dela, performance bat bada, ze topatuko du horrezkola joaten den jendeak, ze ikusiko du, ze entzungo du, ze ez da soilik irrintzia bada, baina badago zer gehiago, ezta? Bueno, pues nik esango, bueno, jendeari esango nioke joateko eta entzuteko eta ba, gozatzeko, ez? Ez dakit. Egiten duguna da
ba hori, bai errintziak, Mm. baina bai soinu desberdinak eta espazioekin lotuta baita, ez? Mm. Segun eta espazioa nolakoa den, pues soinuak edo lekuak hartzen ditugu botatzeko soinu horiek edo eta pues ez dakit, nik uste dut gauza bitxia dela, ez? Eta disfrutatzekoa. Raquel, eta esaten dute inoiz ez dela profeta bere etxean, zu itzuliko zara Gorbei aldera hor Orozkon, zelan zaude ikuskizun horrei dagokionez? Posi, eta ondo. Ez zaude urduri, ez, Ez, hori, ez. Osea, gogoekin zaude... Bai. Nik errentzia botaten dut, normal. Oso ondo. Bueno, ondo. Nire errentzia batzuk botaten dut, luziagoa bestu batzuk, laburragoa bestu batzuk. Bakoitzak bere errentzia botaten du. Eta nik, niri nire aitena eta mana daukat errentzia barruan zer dota. Mhm. Bai. Eta amaitzeko, esan bezala, estreinaldia daukazue zera, gauarena, nola gomendatuko zeniokete jendeari joateko eta ikusteko? Nik ez dut esango ba, pelikula nolakoa den. Hmm. Spoilerrak ez egiteko, baina hori merezi duela, oso historia polita dela, ez? Eta ba, hori, besterik ez. Mhm. Joan eta ikusi. Ederto, ba, gonbidapen horrekin amaituko dugu, espero dugu jendeak kasu egitea, eta hilera egitea gaua ikusteko, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik. Honekin, bueno, eta espero dugu gehiagotan gonbidatzea, ea filme gehiagotan agertzen zareten, Eta zuei. Eta bueno, ba, esan bezala, onaino gaurko azalera, gogoratu, urrengo astean ere, ostegunean, ordu batetan hemen egongo garela, eskualdeko gaurkotasuna azalerara eramaten, eta bitartean badaukazue aiaraldea.eus webgunea, izan agenda edo eguneroko albisteak ikusteko. Besterik gabe, urrengo astean itxanengo zaituztegu hemen, ondo izan eta ondo pasazte buruan.